Behin ba zen, alako hor bat jaio zela, txiki, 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 txikia. Eta hain txikia zen ez, deitzen ziaten kipulotxo. lotxu. Eta ama, amargin zen, eta behin joan zen, behia gobernatzea zela ira. Eta belarra hundiak, eta bela, eta behia janta belarra, eta konturatu gabe, nun, eta kipulotxo ere behi batek tra, irentxe egin zuen. Eta ama, atera zen, eta Txetik eta nu note nire semeo, nu note da eta azten da deika, kipulotxu, kipulotxu, nun zaude, zau Eta ez zer entzuten ez, eta zer eta kipulotxu, nun zaude, zau Eta entzuten du, hau, oh, txfin, bat, eta hemen nahi, zama, hemen nahi. Eta, baina nu, nun, nun zaude, hemen, eh, behiaren tripa barruan dago. Eta, Tipa. eta, baina, Nola sartu zeo tripa Ba, bella janegin nago, eta ben tripabarruan nago. Ai, baina... Bueno, zu zauden lazai, eh? Zauden lazai. Beillak kakaginten duen gorotzarekin aterako zea, eta orduan salbatuko zea. Talaxe, efetioamente, beillak kakagiterakoan han gorotzartean agertu zen kipu dena kakaz. Zegin da oski, amak hartu zuen, la peska bat. Venga, orain garbitzea, errekara. Tantxe, errekara eramatzen, eta garbitzen nahi zela, nun eta errekak gurak eraman, ra, eta maia, oh, kipu lotxu, Ito eta errekak eraman du, gizahua, eta txea triste, triste joan zen. Baina, errekan pixkat eta pixka horrela go, amazen putzo bat, tarea ariatu zen kipu lotxu. eta hain, jau, ura mantsoago, handik, atera zen, igiriten pixkat, eta handik, atera, eta etxera jontzen. zen eta etxeko batean jo, kaix, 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 bueno, hain tx, zen egiten zuen, kis, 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 horla, kipulotxo. Eta barrutik, zein da, zein da, kipulotxo naiz ama, kipulotxo, kipulotxo, baina ito eta errekan eh, eta joan zara eta, ez, ez, albaitu nahi, zain. izuen atea eta antxe, kipulotxo agertu zen, ahi, zeme, ah, ze pozik Eta joan zen, afaldu zuten ederki asko, eta gero, lotara joan zen eta ekipun bere zen alako postpoloka jabat eta bertan goxo-goxo logintzuen urrengo gunera arte.